hor inorkinakin esan du bezala, imaginatu baserri jau bizirik, ez da? Dana hola egon litzake. Oiluak, atak, gutxik, harrapatzen zituen guztiak. Batez ere txerrik egon liake, txerrila izan du da betidanik gure lagunik onena, horretik igualpe antza hartzen nahi geha, ez da? Eta, azik, ustezu, azik, lehortzen, azik bezala egon liake, belarrak, sendabelarrak, a ber, sendabelartan ze egon litzake, a ber. Intxusa, adibidez intxusa eta hemen falta zaigun landaretako bat. Intxusa eta milua, izango liake bi landare oso importantiak, garai hortako euskaldunentzako. Intxusa, etxe guztitan da, baserri guztitan, intxusa da sendabelarra, bigarren azala, adarran azala kendu eta azpindakan bigarren azala hori erabiltzen da ukendu bat egiteko erredurantzako eta oso ona da azaleako. Eta eraberian landare mitiko eta ritual bada. Intxusak, zapuak eta zugiak usatzen ditu. Horretik, fikantze bali batxate, oilotei askotan intxusa da jarreta. Etxe honiko askotan. Eta ukullu batetik azpik ateatzen zianean, beti azpik berri jarri baino lehenago, intxusa adar batzuk hartzen zian. Azpik. Horrek, esatezan, behien errapeta esnia hartzea etortzen zian zugiak eta usatzen zituela. Intxusa, egongo liake berbenak, egongo liake basmobelarrak, ibebelarrak, zaingorria. Gero zarbak, lehen esan dut, hor kanpoan jatenetako dauden bezala, zumiak egongo liake, zumia danetatik, forma eta tamaina guztitakoak, zatik gero danetako bierdian. Hemen dago adibidia, nola bildu eta forma bat eman eta hor eusten duen, ez da, xesto bat egiten dugunean, edo hau berdiatze honean papillo bat egin baren duen, soka batek bezain ondo entzen du. Eta, lehen esan duena, hoi 17. mendianko ampliazio bada, hartuak eta lehortzeko tokik izateko, baina originala da hemen. Dana aritzezkoa, ikusten duzien bezala fatxadaren dana egurrezkoa, bolita osua izan duzien egurrezkoa, aritzezkoa. Aritza, gogorra, eta lantzen erresa, eta asko zeukatela inguru. Aritza aukeratzeko arrazoiak batez ere hori dira. Oso asko zeolako inguru, eta lantzen erresa eta iraupen handikoa dalako. Horrek izan nahi du, gaur egun, etxe bat egiten bali madego Euskal Herri, aritza ez gendukela erabiltzen. Ez da horrako. Bale? Orduan, aritza bihurtzen nahi da mito bat, gaur egun mitifikatu egin dugu aritza. Eta momentu honetan, Euskal Herrian eraikitzen ari gara aritzezko etxiak, baina aritz hori ekartzen dugu Frantzitik, Kroaziatik, Hungriatik, Rumaniatik, Ukraniatik. Euskaldunok aritzaren merkatua aztoratu egin dugu. Aztakeri bada. Guain egin beharko beduke, hemen dauzkagun ogurrakin. Gara jartan bazekin, gaur egun mitu hoik agindu egiten dut, ez da? Eta, hemen hau da nahi hon balitzake, lehen esan duna, belarrak zintzilik, gloriak, eta gero, ritualak, etxea sartzeko ritualak, eta ikustituzue gurutziak, arbol eta egur mitifikatuk egin egiten. Aritzezkoak, elorriozkoak, erramuakin egindakoak, lizarrakin egindakoak, eta gero, eguzkiloriak. Eguzkiloriak, baitare, histori... Eguzkiloria ezautzen zuen, ez da? Eguzkiloriak, historiak esaten da, jendiak esaten du, sorginen aurkako
landare badala, ez da? Eta noski hori azkarkeri bada, sorginak etxian barrenen egitezian. Danak ziren sorginak garatia hartan, ez? Danak erabiltzen zituen belarrak, eta orduan, eguzkilorian benetako lana da higrometroa da. Eguzkiloriak esaten diguzte eguraldi egingo du. Da, nola da presioen erortzen duen aparatu hori? Barometroa. Hor dazkan, eguzkian forma ematen joan ozto porilloi, zabalduta balima daude, esan nahi du humedade handia dagoela, eta itxita balima daude, esan nahi du lehortu iten nahi dara, aidia lehortzen nahi dara. Orduan, eguzkiloriak adierazten digu datozen egunetan ze eguraldi egiten du. Horretik zegoen etxean egiten. Eta ez sorginatzeko, sorginak barren entzako. Bueno, guazen barrena.